Itxi ditut begiak, eta irentxi dut malkoa. Itxi ditut begiak, eta ez esan. EVA Ligako estreineko jardunaldian etxetik kanpo galdu eta gero, Ordizia basoa banaketak Saskibaloi taldeak garaipena oparitu nahi zion Majoriko zalego futbolari. Talde urdinaren zaleek ez zuten hutsik egin sasoi berriko lendeiaren aurrean, eta armaiak betez hartu zuten larunbat arratsaldean Miraflores taldea. Baina talde ordiziarrak ezin izan zuen bere helburua bete. Izan ere, 78 eta 78 galdu baitzuen. Azkenean minuturo jolastu behar dugu, eta ezin dugu 5 minutu hon eta 15 txarrein. Eta hor notatzea 5 minutu txarre ukitugu bukaeran eta jo nintzaizkigu partido bukaeran. Gogorra da, gainera beraiek hainbat kanpotar dituzte, ACB-ko taldeai laguntzeko, tamaina zeukaten, nahiz eta errebotean ondo ongean, porque beraiek igual batzutan oso zabalik jolasten, baina tamaina handia zeukaten eta hori zaila izaten da. Nengo jokalariek indar asko, grina asko jartzen dute, baina bueno, batzutan ez da nahikoa eta bueno, beraiek talde potentea daukate. Bueno, urrengo partioa biratu behar, eta listo. Bueno, genegin partio gorra izango zala, baina, bueno, hori, defentsaz badu gor batiten, ikustea liga honetan ez dugula lortuko irabaztia. Eta azkenean, momentu horretan ez dugu ondo defenditu, eta gero atakean ere zonan jarria, eta ez dugu bate sartu, zean galdu indegu partidua. Bueno, oso justu ibili geha, plantilla motza dakago, eta lehenengo zatian bi teknikakin eneko duran bota dute, barrutikan oso jokalari gutxikin gaude, eta bat galduta hortikan problema handia genitun. Hala ere, borrokakin, lanakin eta Jon Bilarrek triple batzuk asmatuta, lortu dugu hori bira jartzea, 62, baina hor bere zonan jarri dira tiempo morto baten ondoren, eta gu saiatu beha dana irukotikan sartzen, eta hor asmatzen ez dezunean, bereik errobote luzeak dituzte, puntu erresak, eta hor berriz 10-12 puntura juntzaizkigu, eta bueno, hori saiatzea, alda nahiten, azken segundutan, baina oso zaila izatea. Eta bueno, behintzat borrokatu indegu, gauzak zaila genitun partidu baten, gaur Peruren baja genuen ere aurreko partiduan golpe bat hartu zulako, orduna etorri ezkenean jokalari gutxikin, eta bueno, aurpegi eman dugu behintzat, eta pena, momentu hortan bira jarri gehala, ez gehala kapazak izan, pixatori rematatzeko. Hain zuzen, neurketa bukatzeko 5 minuturen faltan, bi talden artean 2 puntuko aldea baino ez zegoen. Markagailuak adierazten zuen 60 eta 62ko horren atzean ordea, neurketa aldakorra zegoen. Lehen laurdeneko lehia estua 13 eta 16 bukatu zen. Bigarren laurdenean ere, partiduak dinamika berdinetik jarraitu zuen, baina atxeden aldira, Burgoseko taldeak 9 puntuko aldea eraman zuen. Lehen zatia 22 eta 31 bukatu zen. Hirugarren laurdenean, etxekoak suspertuta zeleratu ziren, eta asko lehiatu ostean, markagailuan 4 puntura jarri ziren. Azken laurdeneko hasieran edozer gertazitekela ematen zuen, eta are gehiago jakina neurketa 60 eta 62 jarri zenean. Baina minutu erabaki horroietan, etxekoek ez zuten asmatu. Azkenean bukaeran jolasten ari ziren jokalari horiek minutu asko zeramatzaten jarraian pistan, pivot bakarrakin, praktikamente handi bakarrakin jolastu dugu, saiatu geha lau txikikin jartzen, ber hortikan lortzen genuen, horrei esker gerturatu geha, baino segurazki horregatikan azkenean saiatu geha hor 3ko marratikan sartzen, eta ez da erresa izaten, asmatuta, igual beste kontua izango zen, baina tiro zailak dire eta jokalari horiek minutu asko zeramatzaten jarraian jolasten. Orduan, jaurtiketa zailak eta igual penetratzea lortu izan bagenu, baina beraiek jendea handina zona barruan zekaten eta horrek zailtzen du beti. Partiduaren bukaeran defentsako lana hobetu behar dutela esan ziguten ordiziarrek. Guk uste du gure gogorren azkean defentsan jolaste honen, horra atatzu bentaja, korrikan atatzea kontrataken eta gaur azken ez dugu lortu hori itia partidan. Arlo positiboari erreparatuta, taldeak 3ko jaurtiketetan izan duen hobekuntza nabarmendu zuten. Gatoz azte txar batetik 3kotan, baina azte honetan hasi geha sartzen, eta nik uste etxean jolaste honen 3koak eta horrela sartu betu. Lehenago pasean eta tiro bat ite badeu, nota hoitea dala sartzen, eta bilatu harritu barruko paseak eta bilatu behar dugu basier batzutan. Azkenean partioak gogorra izango dela.
Hortaz gain, denboraldiko helburu nagusiaz ere mintzatu zen entrenatzailea. Helburua aste bakoitza ondo lantzea eta partio bakoitza ahalik eta prestatuen jutea. Talde motza daukagu eta horrek eragin digu aste honetan ezin izan degula entrenatu 5-5 kontra aste guztien zehar eta hori gero somatzen da. Taldeko jokoan zaila da. Baina helburua hori astelehenean berriz prestatzen jartzea, Valladolideago azurrengo asteburuan eta hori partio hortako prestatzea. Azkenen liga honetan badaude taldeak fitxaje askokin, gure kasua ez da hori, gure kasua hemengo jendeekin jolastea da, gehi hasier aritzen laguntza, eta bueno, horrekin prestatzea datorren asteko ekipoa gure antzeko talde bat, bertako jendeekin, eta parti guztiak borrokatzea, gaur gertu gongea, eta gertu saiatu inbar. Hurrengo jardunaldian, Ordizarrek etxetik kanpo jokatuko dute Universidad de Valladoliden etxean. Puzelarrak zein Goierritarrak denboraldiko lehen garaipena eskuratzen saiatuko dira.